Zer hobea musika baino, musika kontserbatorioan ikasten dute batzuek, baina badaude beste 1000 aukera ere, eta horietako 2 ezagutuko ditugu. Lehenengo gonbidatua musika irakaslea izan da, eta ikaslei musika lengoaia modu erakargarriaz lantzeko xedez, 1985ean Pentagrama Enea ipuina sortu zuen. Biba Antxon Jauregi. Kaixo, Antxon. Kaixo. Arratsaldeon. Eseri lasai. Antxon, zu haurtzaroan nolako oroitzapena duzu musikarekin? Ze harreman zenuen, nola erakutsi zizuten zuri musika? Nire haurtzaroan buruan futbola besterik enuen. Eta etorri izan irakasle bat, galdetu zigun, Azkoititikan, justo, etorri izan, eta esan zigun dizue, ikasi nahi zue, txistua erakutsiko dizuet, eta nire lagun guztiak apuntatu ziren, nien nintzen apuntatu. Eta handikan 2 astetara amari esan aizu, ama, nire lagun guztiako egiten ari dira apuntatuko naiz, eta zuk ikusi. Eta apuntatu nintzen, hasi nintzen txistu ekasten, eta konturatu nintzen, nola baiteko doai bat neukala. Askori gertatzen daia, ez da? Ez dute aukerarik izan desarrollatzeko, eta gian zahartzen direnean konturatzen dira, musikarako doaia zeukatela, baina ez dutela desarrollatu, eta ni suerte hori izan duen. Bueno, doaina pentsatzen bateraino, zure ikasketa propioak edo sortu dituzula, Pentagrama Enea, sortu zenuen duela 3 hamarkada, dagoeneko. Zer da Pentagrama Enea? Pentagrama Enea da nire beldurraren ondorio sortutako zerbait. Beldurra, zeren da nik enekin partitura bat irakurtzen, eta nik esaten nola erakutsiko diet nire ikaslei partitura bat irakurtzen. Eta azken finean da metodo didaktiko bat, modu ludiko batean eta jostagarri batean noten izenak kokatzen laguntzen diena eta musika irakasteko, azken finean. Bai, behar da, askotan oso modu zurrunean erakusten da pentagramarena eta notena eta barrezta. Bai, egia da. Jende askok dauka alako trauma txiki bat, ez da solfeo. Hemen badago trauma txiki bat, hemen esate baterako. Bai, ez da beti izan oso ludikoa. Ja, ez, keba. Ez, nire buruan, benetan, nire sorkuntzak izan dira beti kezka baten ondorioz, ezta? Eta nik beti pentsatu dut gainera, ez dudala sorkuntzak inditu danean nire mailakoak, xumeak, ez direla izan, hau sortuko dut, baizik eta esaten dezu, hau prestatuko nuke, eta inkonstienteak lanean ari da, eta bapatean, pum, etortze zaizu, ezta? Soluzioa etortze zaizu, eta nire kasuan horrela izan da, askotan. Nori zuzendutakoa da, Pentagrama Enea? Nik hasieran kontatzen nuen histori guztia, kontatzen nien lehenengo mailan, 6, 7, 8 urtekin edo. Baina azken aldi honetan egiten duana da, arautua daukat, 3 urtekoi kontatzen diet sol, mi eta la, gero 4 urtekoei beste 2, eta horrela 5 urtekoei, eta azkenean nota guztiak lantzen dituzte. Notak banaka edo kolpeka behintzat? Banaka. Kolpeka. Semaforoaren metodologia zuk daukazu? Ez. Hori xirula mirularen orduan, semaforoarena. Oso ongi. Ze balio transmititu nahi diezu zure ikaslei? Ze balio transmititu nahi izan diezu? Esan nahi dezu Pentagrama Enearekin edo orokorrean. Musikaren bidez, Pentagrama Enearekin. Nik oso argi izan dut, oso argi nahi dudala nire ikasleek ondo pasatzea, musikarekin disfrutatzea. Eta ez da dila izan, guai musika daukagu. Eta nik uste batzutan lortu dudala, beste batzutan agian ez dut lortu, baina beti nire buruan oso argi izan dut hori. Osea, divertitzera, ondo pasatzera eta ikastera. Bide batez ikastera etortzea ikasleak. Eta hori da... Eta ikaslek zer esaten zizuten? Ulertzen zuten edo ikasten zuten solfeoa, Pentagramaeren bitartez, ohartzen ziren ikasten ari zirela? Ezke hori gertatzen da, ez da? Hasiera batean, beraiek ez dira konstiente, ez da? Eta sortu nuenean, solferino, eta beraiek ipuin bat da beraientzat. Importantea da ere, horrelako gauzak egiten dituzunean, ez dintezu errepikatu, eta errepikatzen bali badezu, gauzak ikasten dira errepikatuz. Baina ez ordu beteko saioa, baizik eta 2-3 minutu, eta gero kanta bakoitz, pertsonai bakoitza bere kanta dauka. Eta kantak asko gustatzen zaizkie, nire bilobak 3 urte ditu, odeiek, egunero abesten du Mikel Minaliren kanta, amak erakutsi dio, eta egunero, buelta eta daki, primeran daki. Kanta sinpleak dira. Berehala kontatuko diguzu Pentagrama Enea ipuña, labur, baina hau dena antzerkira ere eraman duzu, Bai, duela urte batzuk, lagun badauka, lagun handi bat antzerki munduan oso jaioa dena, Mikel. Eta eskatu genion antzerki itxura ematea Aizpeagoenagari,
eta berari esker egin genuen aurkezpen batzuk egin genituen, eta oso interesgarria izan zen, beste formato batean, ez da nola baita esateko. Hemen ikusten zaituztegu holtza gainean, zuek ere ongi pasatzen duzuela nahiko argi dago, ez da? Bai. Hasiera batean nik histori guztiak nik kontatzen du, pertsonai guztiak egiten ditun, ez da? Baina ja zaharkitua zegoen, eta ja nire ibilbide lan, ez da, irakasle ibilbidea bukatzera nindoala, esan nuen, ilusioan neukan, behin bengoz egiteko, aktorekin, txukun egiteko, eta biharko egunerago hor gera dadin, ez da? Ze azkenean zuk sortutako zerbait da, eta beti baliogarria baldin badan norbaitentzat, poza izugarria da. Osea, pertsona batentzat niretzat oso pozgarria dela hori. Osea, berak egiten dituen gauzak beste batzuentzat baliagarriak izatea. Beste ikastetxeetan ere erabiltzen da pentagrama enea? Bai. Hori pozgarria izango da orduan zuretzat? Oso, nire alabak irakaslea dira biak eta ikastetxe desberdinetara joaten dira, aita, erabiltzen dute pentagrama niretzat oso pozgarria da, bai, egia da. Antion, guri kontatuko zen eguke ipuña? Bai, noski, azkar, Bai, azkar, altxatuko gara? Bale, oso ondo. Az gaitu zen. Hauxe da pentagrama enea. Etxe bat da, ez da baserri bat, etxe bat. Gure eskua bezala, azken finean, bost pixu dituen, penta, horrega dira, pentak esan nahi du bost. Eta grama, bost marra esan nahi du. Eta hortikan hasten da. Eta, nola hasten da historia? Solen Ikurra andereak etxe hau egin zuela, 9 hilabetetan. Eta alkate jaunari esan zion, etxea egiten utziko izu, baina kondizio batekin. Pixurik eguzkitsuena niretzat izango da. Solferin horregaitik zen, eta eguzki hartzea gustatzen. Alkatea zen. Arro xamarra zen. Eta orduan, Solferinok eskatu zuen, eta pixurik eguzkitsuena hau zen, eta esan, hemen ez, badaukat bat espeziala, eta zan Solferinorentzat. Erdi xamarrean esango dugu. Bai, hori da, baina eguzkitsuena, hori oso garrantzitsua da, eguzkitsuena. Eta gero, etorri zen, munduko futbolaririk oberena, askoek esan, Messi, Ronaldo, keba. Eta Mikel Minali, munduko futbolaririk oberena, hankian minat zeukan, etorri zitzaion Cristiano Ronaldo, ostiko eman zion, eta Inter de Milanen jolasten zuen, eta orduan, hankiakin mina zeukala, eta esan zion, daukazu igo gailurik, ez dago, orduan nik behian behar dut. Eta azkenean, hemen jarri zen, bizitzen. Gero etorri zen, Solferinoren aita, Laxaro Aitona, etorri zen, eta Salamankan urte askotan bizitakoa, 80 urte zituena, eta nahi zuen bere ondoan egon. Eta karo, zer gertatzen, zergaitikan, adibidez, komunean kakaiten nahi da, ez da. Laxaro. Bai, Laxaro, eta papera falta du, zeingo du. Galtzak, ez, klaro, eta orduan, Solferino, karri papera! Eta orduan, Solferino, papera eramatik horregaitik gertu egon bertzuen, eta horregaitik dago, bigarren tartean dago. Ados, osongi. Gero etorri zen Simona Sirena jolea. Amen. Bai, Simona etorri zen Siberiatikan. Bai, Siberiatikan, bera langilea zen, baina lanik gabe geratu zen Siberian ez egoela lanik, eta Euskal Herria etorri zen, eta esan zien daizu, beira, Sirena jo berdet, eta Sirena orduero jo berdet, ez orduero ezinezkoa da, ze jendea bizi da hemen. Entzuten dugu, Sirena. Hori da, eta orduan esan zuen, eta Sirena nun, etxe bizitza bat nun jarriko naiz, eta oso erresa, Elizako kanpaiak nun daude, Goian alabeian, Goian, zergaitik hobeto entzuteko, horregaitikan, Goian jarri zen bizitzen. Osongi. Gero etorri zen Repe Rockera. Bai, Repe Rockera, pentsa, rockera, hile luze bat, eta Solen Ikurrari, melenudoak ez zitzaizkion askorik gustatzen, melenudoak hileetak, eta iritsi zen, Erori egin da, si. Erori egin zaigu. Lasai. Ez, eta orduan jarri zen, bere gana joan zen, eta izu, etxe bizitza bat niretzat, eta ez dago lekurik. Nola ez dago lekurik? Ez dago lekurik. Hala, zoaz. Eta ikusizun balkoitikan atea sartzitekela, okupa bat bezala, eta orduan korrika intzuen, salto gintzuen, Repe, izena du dena errepikatzen duelako. Eta orduan eskua trabatuta geratu zitzaion balka, lagundu, dena errepikatzen. Lagundu, mesedez, eta azaldu zen, Domingo Gorringo, herriko tontolapikoa. Hau zan, herriko tontolapikoa. Herriko tontolapikoa? Eta esan zion, Repe, zaitezu, lasai, lagunduko dizut. Salto intzuen, baina erori zen buruan Jesu Kriston kolpe hartu zuen, eta azaldu zan ambulantzia.
eta atera zan enfermera bat horre aspirina, Jesu Kriston aspirinakin, alde, Jesu Kriston txiringa, alde, eta azkenean Jesu Kriston tirita jarri zioten. Eta horrela, Domingo Gorrinko dauka tirita hori. Tirita buruan. Hori da, eta gero etorri zen Fatali mamuan zea Mosner familiko mamua, errein zen bere gaztelua edo bere, eta orduan ez daukan lekurik bizitzeko, eta esan zuen, dizu, badaukazu tokiren bat, eta tartetxo bat nahikoa dut, eta azkenean, lehenengo tartea jarri zioten, eta horrela osatzen zaigu, eta azkenean kanta bat sortu nahi zutzen ze bakoitzak, hemen berezitasunaztan bakoitzak bere kanta zeukala. Eta orduan, kanta bat guztiontzat, kanta ezaguna da, do lurrean hor dagorre, kantatzen jotake mi errenka laikifa egan etorri da, baina etzekiten nola bukatu kanta. Eta batean azaldu zen, Dorotea dordoka, eta bukatzeko, eta beak esan zuen, oi ba, dena, kanta! Eta, bueno, denako oso pozik, eta hori da historia. Wow, ze polita. Hori da historia. Ze polita. Guk gustora entzun dugu, umeak egongo dira, hau zabalik eta begi zabalik, ez da? Bueno, ezagutzen dutenak, bai, entzuten ari naiz. Ze polita. Ze polita, Antxon, ze irudimena, Bueno, egia esango izut, nik lehenengo pertsonaia kontatu nien ikasleei, eta nik ez nuen asmorik ezer asmatzeko, baina esan zeaten duen, Antxon, datorren astean jarraitu ipuinarekin. Wow, presio horrenpean sortu nuen dena. Baina presio horrenpean, ni bestela ez dakit sortuko nuen. Zoragarri. Lan bikaina, Antxon, eseriko gara berrizatzea? Oso ondo. Eseri gaitezen. Aipatu nahi zen egun bideo bat ere grabatu duzuela, ez da? Bai, hori da. Nire ilusio esango nuke, ez da, izan da urten bideo hori egitea, ze ja, bueno, egunen batean, hemen ez nagoenean, hori horre gongo da, eta hori oso pozgarria da, niretzat oso pozgarria. Eta urtarrilean, lehen aipatu duan lagun horrekin, beak zuzendu du, eta aktore batzuk aukeratu genitun, eta bueno, lan duin bat nik uste egin dugula. Historio bat kontatzen duzu edo zer kontatzen duzu bideo horretan? Bueno, kontakizun guztia, pertsona bakoitza, ipuña, bai. Ipuña, eta kantak ere bai, eta abeslari oso ondo abesten duen neska batek, eta gitarra jotzen duen beste batek, Ani eta Susik lagundu diat, egia esan dena lagun arteko gauza izan da. Bideo hori nun ikusi dezakegu, Antxon? YouTubeen dago, eta bai, segurazki norbait jartze badu pentagramenea, aurkituko du nik lehenengo egiten duena oain dela 30 urte, gero antzerkia izpeago goenagak egin ziguna, eta oain berri hau. Azalduko da. Oso ongi, Zoragarri, zure lan guztia, orduan pixkanaka hortxe dago. Zoragarri, beste lagun bat agurtuko dugu, Antxon. Hala ere gaurko lanak ez dituzu bukatu, ze gero abestu egin behar duzue. Bai, gero abestu egin behar duzue. Baina bigarren gonbidatuari esango diogu sartzeko, 1980ko hamarkadan musikariek eta irakasleek musika eta euskara uztartzeko xirula mirula metodoa sortu zuen Imanol Urbietarekin batera. Biba Kontxi Aizarna. Kaixo, Kontxi. Kaixo. Eseri lasai, Kontxi. Hortxe, tartetik. Santoka sartzeko gogoan handit. Bai ez da. Xirula mirula, aipatu nahi dugu, umeentzat modu berezi batean, musikaren teoria azaltzeko metodo gisa, sortu zenuten. Hori zen helburua, edo ongi pasatzea zen helburua, Kontxi? Bueno, lehenengo sortu zenean, musika ikasteko bezala sortu zen, 76 inguruan, Zarautzen, bai? Eta orduan argitaratu genuen, lehenengo liburua hain zuzen, begira, Antxonek kontatu duen pentagrama enea, pixkat beste modu batera, baina baita ere pentagrama nola sortu, musika notak nola nun bizi, nola, en fin, holako ipuin bat bitartez musika ikasten ari gera kanta horrekin, ez? Orduan sortu zen pixka bat, estraeskolar modura musika ikastera joaten zian umeak. Pentagrama, notak, txirula, txistua, gitarra, horrelako gauzak. Eta gero pixkana, esan genuen, baina eskoletan ze egiten da musika, ez da egiten, garai hartan apenas egiten zen, kantu tradizional batzuk kantatzen ziren, eta hortik aparte ez. Orduan, pentsatu genuen, haur guztien eskubideko ondasuna dela musika, eta ume guztien eskura jarri behar dela musika. Bai belarri honekoak, bai belarri txarrekoak. Denok dugula, musikarako eskubidea. Eta musika konsumitzaileak bakarrik ez, baizik musika sortzaileak egin behar ditugula umeak. Zen ikusten gaur egun musika konsumitzaile gehiago direla musika sortzaile edo, eta beraiek protagonismo handia dute musikaren munduan, ez? Eta horrela sortu zen, da pixka bat saiatu ginen uztartzen, Imanolen helburua beti izan zen, musika hor dago, baina kantuak ematen digun aukera euskera lantzeko, euskeraren transmisioa eta euskera ikasteko,
jolasteko, ondo pasatzeko, berak esan duen bezala, eta baita ere talde zentzua sortzeko, komunitatea egiteko zera bezala. Eta gero izan zen pixka bat, eskoletan erabiltzen genuela musika baliabide bezala beste hainbat gauza egiteko. Ez dakit igual jute naiz, galderatik, baina... Baina, Kontxi, Imanol Urbieta aipatu duzu, haze bikote erreferentea izan zineten, zer legatua sortu zenuten, ez da? Ederra, nik uste dut, eta bueno, nik uste dut, gaur egun pixkat astuago edo egongo da, baina garai batean hainbat eta hainbat ikastaro emango nituen irakasleak formatzeko, ez musika irakasle bezala, baizik irakasleak musika eukizezan umeekin lan egiteko garaian, ez da? Eta, bueno, hor dago, badakit belaunaldi pare bateko soinu banda izan dela, eta oraindik ere entzuten dira, eta bueno, nik esan dezaket, garai hartako kantak askotan irakasleari iruditze zaizkie obsoletoak edo aspaldikoak dira, eta ez dakit zer, baina pedagogikoki nik uste dut gaurkotasun izugarria dutela oraindik. Ez da neure zerari arrotasunez begiratzeatik, baina bueno. Bueno, da, Antxone gainera esan du, ez da, abesti batzuei buruz askotan sinpleak edo ematen dutela, ez da, baina Kontxi aurrentzako abesti simple horiek oso ongi funtzionatzen dute, eta gainera horratzean baldin badago pedagogia bat edo zerbait? Bai, eske askotan, begira, igual zen naiz Imanolek esaten zuen, beak esaten zuen, onena naizen jakin gabe, esaten zuen, ezta? Porque, claro, beak momentuan sortzen zituen askotan kantak. Umeekin zeon eta behar batzuk ikusten zituen, umeen beharrak eta oiai erantzuten saiatzezan. Ranro berran bezala? Bai, horrela kanta mordoa sortu ziren, batekotasun horretan, ezta? Eta orduan esaten zuen, bertso poesia eder bat egiteko poeta baten zai egon behar baldin badet, neia usteldu zaiti deia, esaten zuen, ez? Eta urte batzutan, 1974an ustet izan zela, Zarauzko ikastolan elkartu ziren pentsa zela ukote. Andu Lertxundi, Imanol, Josean Ormazabal eta Juan Martin Elespuru. Eta lauren artean, bueno, basagutxo batzuekin bizinez ganbara, edo astoa ikusi nuen, bertso horiek dira Josean Ormazabalenak. Eta Imanolek musikatu egin zituen, ez? Ze arrakasta izan duten, eta orduan, gauza simple horiek, egunerokotasunetik sortutako kantak. Umeari zerbait esango diona. Osea, ez, hango lainoak ez dakiz ez, lainoa txok egin dute eta urizaparra hasi da, eta klinklan, euria dator, eta kitxo ez dakitolako. Eta, Kontxi, Imanolek esaten omen zuen, umeak sentitu behar duela maite dituzula. Bai, dudik gabe, nik zerbait ikasi baldin manuen, nire ustez da, umea begiratzen, ez da? Eta berak esaten zuen, lehenengo begiradatik sentitu behar du umeak, maite dugula eta den bezalakoa onartzen dugula. Bere ezinekin eta bere guztiekin, ez da? Eta behin hori sentitu eskeo umeak erantzun oso ona emango digu. Osea, guk eskatzen diogun hori, bueltan etorriko zaigu. Eta nik uste dut hori, bazuela Imanolek begirada berezi bat umea ikusteko, eta entzuteko, eta bueno, ni hori ikasten eta saiatu nintzen, ez? Ni ez naiz musikaria, ez naiz, baina, bueno, pedagogia aldetik gehiago egin dut lan, eta, bueno, baina bai, hori nik uste oso importantea dela. Umeak lehenengo begiradatik sentitzea, ostras, honek onartzen hau. Kontxi, duela urte batzuk, joan zitzaigun Imanol, Xirula Mirulak jarraitu du, baina Xirula Mirula itxi egin duzu, Bai. Kosta egingo zitzaizuen? Bueno, nik jautzia nuen, Bai. Imanolen seme Joseanek jarraitu du hor, baina erretiro hartzeko ordua etorri zaio, eta orduan akademia bezala, musika eskola bezala, itxi egiten da. Baina, bueno, lehen esan duzu legatu bat utzi degula edo, baina horrek jarraituko du. Jarraituko du. Zakit kontatzea nahi duzun zerbait, nola jarraituko du. Bai, kontatu. Ez, bueno, hor dago, eta egia da material asko deskatalogotua dagola, eta barrez, baina, bueno, Atarrabiako neska batek, Itziar Pérez de Zirizak, bere doktorego tesia egin du Imanoli buruz, eta zehatu ditu, inventariatu ditu, 4.000 kantutik gora. Imanolek sortuak. Pentsa. Hoietatik 1.700, inun argitaratu gabeak. Argitaratu gabeak ere, bai? Argitaratu gabeak, 1.700, nik etxean topatu nitu nahi mazera, eta bere garaian Zarauzko udaletxera menitu naber zer egin daiteken hauekin. Eta orduan sortu zen beka bat, eta bueno, horren aritikan... Zerbait egingo da horiekin, ez da? Bai. Hori dana, ari gera prestatzen webgune bat,
10 urte izango dira Imanol zendu zela, irailean, eta abiatuko dugu webgune bat, non bere lan guztia, publikatutakoa, ez publikatutakoa, guztia edonoren eskura doainik egongo dena, familientzat, eskolentzat, konservatorioentzat, musika eskola, entzuteko aukerarekin, agertuko da partitura, agertuko dira hitzak, idadokizun didaktikoak, entzungaiare jarriko da, edo bideo bat baldin badago klikatu eta bideo bat, gero bilaketa desberdinak egiteko aukera, hitz gako batzuk sartu, eta aukera aterako zaizuna. Irailean? Nahi genuke, irailaren bukaerarako, lehenengo zatia behintzat martxan jartzea hor gabiltza oraindik badakizu diru kontuak eta instituzioak eta oraindik ate batzu jo behar ditugu eta. Oso ongi. Kontxi, abesti bat jarriko dizugu? Bai, entzun dezagun abesti bat eta zer sortzen zaizun dako. Gizon bat urbildu zen gitarraz, ikastolan geundela. Ikasgela mundu egin zigun, mundua ikasgela. Begiak goxo jartzen zituen, gure aurpegietan. Ze polita, hau oso polita ez da, Oso polita, bai. Oso. Pirritx eta Porrotx eta Mari Mototxen abestia Andoni Egainaren hitzak entzuten ditugu. Eskerrik asko Manolo, izenekoa, ezta? Bai, Xabi Zabalak egindako musika. Xabi Zabala Imanolen ikasle izan zen, Andoni Egaina ere bai. Eta, nahi kanta hau bihotz-bihotzeraino iritsi zitzaidan, gaina, bera bizirik zehola egin zuten aurkezpena Zarauzko kiroldegian, abenduko jaialdi batean, eta berantzako izan zen kriston emozioa eta omenaldi izugarria ez. Eta nik kanta horren letra astertzen hasi eta esaten, hor dago bere pedagogia. Ikastola sarreran kanta bat geneukan harreran. Egun honak emateko ze modu hobeagoa. Kantu batekin hastea. Korroan biltze ginean, ez hilaran, korroan, denok elkarren aurpegiak ikusten ditugu. Hilaran, aurrekoaren kokotea besterik ez duzu ikusten. Ez dakit, ikasgela mundu egin zigun, guretik abiatu eta mundura zabaldu. Eta munduan dagoena ekarri, gureratu. Ez dakit, horrelako gure barne sentimentuak, adierazten laguntzen zuen. Eta hori dan agertzen da pixka bat kanta horretan, eta unkitu egiten naiz askotan kanta honekin. Bai, oso maitatua zen, eta abesti honekin ikusten da noski. Bigote oso pozik gaude gaur honera etorri zaretelako, musika pixka bat jarri dugulako gaurko platoan, ez edonolako musika, gainera musika berezia, pedagogia berezia eskerrik asko egiten duzuen eta egin duzuen lan guztiagatik. Abesten ere entzun nahiko zintuzketegu. Auskalo, hemen naizea. Ez gara abeslaria, baina, egingo dugu, ezta? Bai, ez nire abeslaria, baina umeekin egiten genuen moduan egingo dugu igual. Hori da. Prestatu duzu ezertxo bait? Bai. Zer abestuko duzu? Ze kanta izan daiteke, nungoa? Imanolena. Bai, Antion, Imanolena abesti bat abestuko dugu? Zalantzari gabe, hombre. Oso ongi. Doinu ez da Imanolena, bertsio bada, mundu guztian herrikoia bezala gertzen den kanta bada, letra hemen bai, Imanole jarri zion. Bai, eta komentatzen genuen, berak modu batera landu du izan du betik, helburu batekin eta nik beste batekin. Eta, biak ikusiko ditugu. Importante hori da, alik eta etekin handien ateratzera kanta bat, ez gelditu adartxo batekin bakarrik. Sustraiak ere hor daude eta mila modutara egin daiteke. Zoragarri, bikote, hortxe daukazu gure holtza txikitxoa? Hartu lekua eta prestatu, eta bere ala ikuskizuna. Oso, mila esker, mila esker. Kontxi, hortxe euskazu sorpresak. Segi lasai, segi lasai. Segi lasai. Ikusten duzuen bezala, Pentagrama Enea eta Xirula Mirula elkartu ditugu gaurkoan, eta musika zertxoet gehiago ikasi dugu. Zenbat umek, zenbat helduk ere, gozatu duten musika bi proiektu ederra hauei esker, eta gaurko honetan elkartuta, beraien abestitxo bat abestuko digute eta esplikatuko digute nola landu izan duten beraien eskoletan, eta bar. Prest daude, beraz, zuekin, Pentagrama Enea eta Xirula Mirula. Egingo dugun kanta bugi-bugi izenekoa da,
Eta, bueno, nik lantzen nuen pixka bat eskolan, aurrezkuntzan, gorputz eskema lantzeko, ez? Bi begi ditugu, bi belarri, hau eskua da, hau beste eskua da, eta, bueno, musikalki, 8 taupadetako eskema bat errepikatuz, espazioan alde batera ibili, gero beste aldera, buelta, horrela, en fin, musikako zera bat, helburu bat, eta bestetikan, pedagogikoki, aurraren gorputz eskema ezagutzea. Eta Antxonek, beste modu batera, ez da? Bai, bueno, nik zuk esan dituzunak ere bai, ez da, azken finean eskuak eta gorputza lantzen ari gera, baina horretaz gain, niretzat garrantzitsua zan, bueno, nik bugi-bugi bihurtu nun kotxe batean. Eta garrantzitsua zan, denek abestea, ez da? Osea, ez egotea horrela, ze askotan abesten ari zera eta ume batzuk zizute kasorik egiten. Bueno, eta orduan zer planteatzen du, nik askotan egiten dut, 3 urteko umetxoekin, esaten diet, nik ere 3 urte izan dituen, eta txikiak nintzenean, Donostira joan nintzen, kotxean, bugi-bugi, venga, hartu kotxea, venga. Hasi gara. Oh, bugi, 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 bai. Oh, bugi, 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 bai. Oh, bugi, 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 bai. Param, pam, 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 pam. Hei! Eta kotxean gindoa zela, baten Hernanira iristen gera, eta frenazo bat. Badakizu zertzegoen karretera erdi-erdian? Lehoi bat. Eta esan nion, aizu, Leontxo, kendu zaitez erditik, ondartzara noa Donostira eta... Ez naiz kenduko. Baina, eta zer egin dezakezu kentzeko? Agian, kantatu. Bale, oso ondo, venga. Hau da nire behatza, hau da beste behatza, hau da nire eskua, hau da beste eskua. Bugi, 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 bai, param, pam, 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 pam. Hei! Eta orduan lehoia atera zen, eta agur, bedur. Eta guk kotxeatu genuen, eta horrela iritsi ginen Donostira. Eta Donostira karretera erdian baldakizu zertzegoen? Zer? Jirafa bat. Eta esan nion, daizu, jirafa, kendu zaitez, ondartzara noa, mesedez, kenduko zera? Ez. Baina mesedez, zer egin dezakezu kentzeko? Kantatu? Oso ondo, eta horrela kantatu genuen. Eta ondoren, joan ginen ondartzara. Ni kubo tapala hartu nitu, kremita amatxok eman zidan, kubo da, 3 ordu pasa, eta esaten diate, aizu, amak esaten, Antxo, jundin berdegu etxera, baina mesedez ama, oso ondo pasatzen ari, naiz? Venga, guazen. Eta orduan, urnietarantz joan ginen. Oh, bugi, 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 bai. Oh, bugi, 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 bai. Bugi, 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 bai, param, pam, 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 pam. Hei! Eta alako batean urnietara iristen, frenazo. Badakizu zertzegoen karretera erdian? Ni. Aizu, xagotxo, kenduko altzera karretera ditik, bestela zapalduko zaitut. Ez du nahi. Baina mesedez, kendu zaitin, bestela zapalduko zaitut. Beste bidetik. Zer egin dezakezu hortikan kentzeko? Kantatuko duzu? Oso ondo! Ados. Bega, zainiko dugu. Hau da nire begia, hau da beste begia. Hau da nire zurra, hau da ahotzuloa. Bugi, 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 bai. Param, pam, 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 pam. Hei! Eta alabazan, alez bazan. Sardabila, kalabazan. Apa, bikote! Ze polita! Hemen erdian jarriko naiz, eskerrik asko benetan etortzearen eta erakustaldi zoragarri hau egitearen, argi dago umek oso ongi pasatu dutela zuek. Antzerki lanak eta denak egin ditugu. Denetik egin behar izaten da, Kontxi eskerrik asko izaten izatearen, eta Antxon eskerrik asko hemen izatearen, pentagramearen bideoa, hortxe martxan dela, ikusi daitekela, YouTubeen. Ikus daiteke, bai. Eta, bueno, webgunea prest dagoela, ezta? Edo prest izango dela laiztea. Abisatuko dizuegu. Zoragarri. Eskerrik asko biko.